Arratsaldeon guztioi, ongi etorri Euskal City saiora. Saio honetan ere, bi naparrak euskaldunak konbidatu ditugu. Bi solas lagunak, bi herri ezberdinetakoak eta erronka bera. Euskararen esperientziak konpartitzea eta beraien herriko enbaxadoreak izatea. Ea nola betetzen duten lan hori gure gaurko konbidatuek. Arratsaldeon. Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi? Bai. Aber, kontatu, nor zaitugu? Araitz Klaramon. Eta nondik zatoz? Zizuretik. Oso gertu dago. Bai, Zizu. ondoan. Eta, magisteritza ikasten ari zara, Bai. eta hemen, nupen, Bai, euskeraz egiten jasotzen dituzu klaseak? hori da. Orduan egunero zaude euskeraz. Bai, euskararekin kontaktua egunero. Oso ongi. Eta irakasle izateaz gain, beste nolako lanbide baduzu gustoko? Bai, nire artearekin zer ikusi daukaten lanbide guztiak izugarri gustan zaizkit. Eta gero hizkuntzekin ere. Eta arte munduan, Bai. murgilduta zaude? Bai, erabat. Bai, Bai. Eta zertan zaude, kontatu. Gauza askotan. Banago antzerkian, banago zineman, banago margolaritzan, idatzi ere egiten dut. Pixkaten dut. Eta adibidez, antzerki edo, interpretazio ikasketak egiteko, aukera duzu edo gustatuko litzaizuke? Bai, asko. Baina, ez dakit, momentuz badaukat hobi bat bezala, eta gustatuko litzaidak etorkizun batean hortara dedikatzea edo horretan aritzea, baina berez ikasketak, orain nago magisteritzako gradua amaitzen, eta gero ja ikusiko dugu. Bale. Nik uste dut kontatu diguzunarekin oso interesgarria izango dela gaurko solasaldia, seguro. Espero dugu. Baina, horretarako beste solas lagun bat beharko dugu. Bai. Ber norden, bale? Ezer zaitez, mesedez. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Araitz Klaramon Oregi naiz, Zizur nagusikoa naiz, 20 urte ditut. Ez nago lanean, baizik eta ikasten, lehen hezkuntzako magisteritzako gradua, zaharra. Euskeraz amaren parteko familiarekin egiten dut, eta beraz etxean baita ere bi nahi ditut eta beraiekin ere euskeraz egiten dut. Aitarekin katalanez, haitzen naiz. Nik falta motatzen dut igual lagunek euskeraz ez jakitea, baino askatasuna izatea igual euskeraz moldatzeko, edo ohitura, igual ez da ohikoa lagunekin edo kuadrillarekin euskaraz aritzea, zonaldeagatik. Eta dakiten arren ez gara aritzen. Ez horla berez ez, zuka. Ez, baditut euskalkiak nire familian, ze badaude Eibarko eta Soralutzekoak diren pertsonak, baina ez ditut hitz egiten. Ulertzen ditut, eta igual bai badukadala hitzen bat edo beste barneratuta edo nire ganatuta, baina ez horla berez euskalkian ez naiz moldatzen. Ez dut uste. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nor zazu? Ni Sara naiz, Eta nondik zatoz? Elizonotik bastandik. Bale. Oso lanpeturik zabiltzala badakit, ezta? Gizarte lan ikasten ari zara eta aldi berean lanean. Bai, hoxe. Zertan zaude? Lanean ostalaritzan. Eta Eta? bitartean, librez ikasten. Baduzu denbora biak egiteko? Bai, moldatu barra naiz. Moldatzen Hoxe, atragarra da denbora alden lekutik. Eta seguru parranda egiteko ere denbora aterako duzula, ezta? Bai, hortako badago denbora beti ere. Eta lagunekin solasteko? Eta lagunekin egoteko, bai. Bai, oso ongi. Gai esaldatzen, Baztanen pelikula asko grabatu dira, ezta? Bai. Parte hartu duzu baten? Ez, parte hartu ez. Agian zure solas laguna, bai, niri aurpegia ezaguna egiten zain. Ea zuri, bale? Aurkeztuko dizut. Hoxe.
hemen duzu, zure solaslaguna, Apa, Sara. Araitz eta Sara. Apa. Bueno, hemen utziko zaituzte, lasai, zuen etxean egongo bazinateke bezala, lasai hartu, badakizue, zuen gauzetaz hitz egiteaz gain, lanaz, pelikulaz, nahi duzuenaz, zuen herriko enbaixadoreak ere bazarete, bale? Ea nola betetzen duzuen lan hori. Vale, animo. Agur. Sara naiz, Elizondokoa naiz, ostalaritzen lan egiten dut, Zarra. Etxean eraizpakin eta gero etxetik kanpo lagunekin edo lanian euskaraz dakitenekin ere bai. Solastu nahiko nuen gurasoekin. Gustatzen zain nola idazten duen Iñaki Sotok, baina igual minestu hitz potol bada, baina interesgarria iruditzen zait. Zuka. Ez, bastan nera. Nik erranongo nuke ezetz, denek ez dakite eta uste dut ezetz. Zu nor zara? Araitz, zu? Ni Sara, Elizondokoa eta zu nongoa zara, pues? Ni Zizurrekoa, Zizur nagusia hemen, Iruñan doan. Eta Randona Jolik zer zaude aktore lanetan? Bai, ni nago ikasten. Nago irakasle lehen hezkuntzako gradua burutzen, eta bitartean egiten dut aktoresa lanak, egiten dut ere bai, artearekin zer ikusia duen gauza piloa gustoko dudalako. Eta, bai, izan duena bada, nabilelako horretan eta egin dudalako azken honetan zenbait proiektu eta telebistan edo zineman agertu direnak. Erramen baten bat, egoazten dugu dut baten bat. Egin ditut asko Carlos Alastroirekin, egin dut baten bat ere Joaquin Calderonekin, Nafarroa telebistan ari dena, binta berriz errepikatzen dute, nirekin ikasi programa euskaraz ikasteko, euskaldun berrientzako, eta badaukat beste pelikula bat, baina oraindik ez da atera zineman. Udazken honetan ateratzekoa zen, baina oraindik ez dakigu noiz. Timai du izena. Ordeina dago pres, eta ja. Agertzen denean karteleran, esango duzu bera. Hor konturatuko naiz, bai. Eta Zizurren zer, solasten duzu euskaraz eta lagunekin eta dena? Kuadrilla badut unibertsitatekoa. Ezagunak eta bai baditu dela Zizurren, baina ez naiz gehiagin moldatzen haiekin. Eta badakiten arren euskeraz, ez da bizitza horrez da euskeraz burutzen, tamalez. Zuek zer? Guk baztanen bai. Gehiago, ez? Bai, lagunen artean bai. Normalki denek badakigu, denek, ingurua da euskaldune, orden nabaritzen da, tratu eta bai. Gero, badago igual adineko jendia edo zarragoko igual ez dakitenak. Baina gazten artean denek badakigu, bai. Jo, zonalde politxa, ez? Bai, polite da, nire gustatzen zait. Bai, egona zara? Nola, zer? Egona zara baztanen eta izondonetan, bai, zautzen duzu. Bai, zautzen dut. Oso gainetik, baina bai. Polite da, bai. Azkenean, lasaia eta hola, baina badago mugimendue, badago martxa pixket, bai. Zu zertan ari zara? Ikasi nuenik Euskal Filologia, gero hasi nintzen gizarte lana ikasten, eta hain naiz gizarte lana ikasten, eta bitartean lanian, ostatuen. Bai, Elizondon. Etxean bertan? Etxean bertan, bai. Etxetik 2 minutora. Etxetik urbil. Eta ongi, ikasten duten bitartean. Nuken egiten duzu? Ez, UNED-en. Horixe, gizarte lana, erderaz. Baina, gustatzen zait eta... Ni publikoa nahi nahi. Zu publikoa nahi. Ni nuken. Bai. Eta orden egunero gantorri ez Zizurretik. Bai, baina hurbil dago, Hoxe. Autoarekin noa eta, ez dakit, 15 minutuan hor nago. Ez dago urrin. Eta, gero zuek baduzu espezializatzeko momentu bete dola, ez? Bai, hezkuntzan. Hori da. Bai, 3. mailan aukeratu dezakezu zein mentzio egin nahi duzun, interesan arabera, bat aro beste aukeratu dezakezu. Eta badituzu aukeran musika, ingelesa, orokorran euskera, arteak eta horlakoak jorratzen dira, eta pedagogia terapeutikoa. Uste dut denak esan dituela. Eta hori, eta aukeratu nuen pedagogia terapeutikoa. Pedagogia polita, ez? Bai, oso polita. Asko ustean zait. Igual, karreratik atera dudan irakasgai garrantzitsuenak edo ez dakit, interesgarrienak nire gustorako.
Ba, bueno, nik esango nuke hondartza. Hala ere ez naiz ez bata ez bestekoa. Egunan arabera. Denetatik, pixkat denetatik. Egia esan, gustatzen zait asko lehengo ingeleseko musika. Osea, ingelesez entzuten dut gehiena, eta oso gustoko ditut antzinako taldeak. Bai, bibolina. Bai, baina ez diot horri denbora eskaintzen. Osea, tarteren bat izaten baldin badut, gehienetan beste hobi batzuk dituten nahiago. Bueno, azken honetan irakurtzen duen guztia bada nire ikasketetarako bideratuta, beraz, bueno, ba, ez da interesgarria aipatzea. Ez, azken honetan ez. Oso gustoko dut. Batzutan diru falta dago, eta beste batzutan denbora falta, baina oso gustokoa. Eta negatik mundu guztia ikusiko nuke. Joan nintzen Zerdeñara udan. Zerdeñan izan naiz bai. Zein dezakezu bastanen, hortik inguruan edo zer dago itiko? Bueno, tortzen bazara egun batez, nik gomendatuko natzen tortzea Baztandarren biltzarra egonian. Dela hor bastan guztiko besta bat, eta azkenean, bueno, Baztanek batu 15 herri, eta egun hortan herri bakoitzak atratzen du orga bat, iten da desfile bat, antzerkiekin eta dena, eta bueno, zuri gustatzen bat esan antzerkie, torri egun hortan, gero izaten da herri bazkari bet, dena guatian, eta gero dantzaldie, musika eta besta. Eta noiz izaten da hori? Hoi izaten da uztaila erdialdera. Ah, bueno. Hoixe, bai. Ongi. San Ferminek eta gero, bai. Osea, dator justo ondoren, bai, ritmoa galdu uztaila gabe. izaten da, hoixe, dena betia. Eta egun hori da arraspoiete. Bai, niretako urteko besta poietena. Ez naiz inoiz izan, ez dakit. Pues egun hori, ni gomendatuko natzun, aukeratzekotan egun bet, ja apuntatu egun hori tortzeko. Apuntatuta. Bai, hoixe. Eta zizurren bestaketa? Bueno, zizurren esaten dira kurtso hasieran, esaten dira irailean. Eta ez dago gauza handirik, nire iritziz ez dago gauza handirik bestetan egiteko. Baina, bueno, badakizu, betikoa hor badago musika, egoten dira kontzertuak, egoten dira jendia, tortzen da jendia. Eta ez dakit, nire ambienteagatik igual gehien gustatzen zaidana. Esango nizuke bai, ambienteak onga. Bai, bueno, azkenean herriko girua izango da ere, bai, ez? Bai. Eta herria ez da oso handia. Bueno, zenbat biztan nahi batu zizurre? Ez dakit. Ez dakit zen? Ez dakit. Bueno, nizan da baina hundixago Mila aldiz handiate, baina ez nizan da baina hundixago guai izango da. Bai, handiago. Esan didate, mila aldiz, baina ez du gogoratzen. Berdin du, behiratuko dut. Eta bueno, eta tortzen bazara Baztanera ere bai, gomendatuko natzun, ez dakit badugu, bueno, zu gustatzen bazaizu, igual kirolak eta hola, badago abentura parke bat, Elizondon, eta, bueno, tirolinak, penduloak, ferratak, eta bai, entzuna dut, bai. Oso ezaguna da gainera, ez? Bai, nik uste, baietz, eta poiete da. Gero baduzu, ere bai, atxalde parteran baduzu zalditegia, zaldien buelta bat paisaje guzteko, badire iteko badaude gauzak. Orain ereki dute, bueno, orain modan dago escape room horietako bat, Elizondon. Bai, eta hori lagunekin tortzen bazara, hori izaten da normalki jende hondiz tortzen da plan horrekin. Ez dut inoiz egin, eta bakit Irbinan badaudela batzuk, baina ez dakit bada beti esaten dugun zerbait, baina azkenen ez dugu burutzen, ez dugu egiten. Bai, guk izan genuen lagun baten despedida eta orduan izan zen plana hortako, hoixe. Eta zer moduz dira? Bai, nire gustatu izan, bai. Ez ginen atra, ez ginen lortu atratzea ordu batean, pixke beren duxago, baina bai, azkenean talde lana. Ongi eraman barrazara gaten zaren lagunekin, baina talde lana eta poieta da, bai. Gustatu zitzaiten. Zuek zizurren egiteko eta gusteko eta zer dago? Bueno, zizurren gauza gutxi. Osa, bada herri bat oso lasaia dena, eta badauzka bere ikastola, badauka institutoa, badauzka supermerkatuak eta, baina berez horla ekintzak eta egiteko dira ekintza lasaia, pasiatzea, inguruak miatzea, egin dezakezu, kiroldegian edo zeozer egin nahi baldin baduzu, horre egin dezakezu ere kirola, zeozer hartzera ere joan zaitezke, badaudelako tabernak eta jatetxeak eta horrela, erosketak ez, erosketa gehiago. Eroskatak ez, zen mugitzen zate eginera? Bai, badaude dendak, baina oso gutxi dira. Eta orduan oso mugatuta daukazu eskaintza. Eta, hori da dakizu, badaukazu ere
liburu dendak eta kurtso asterakoan liburuak eta erosteko, baina jazta. Oso herri lasaia. Lasaia, Simplea, bueno, ongi bai. dago, ez? Lasaitasune, Bai, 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 herriko bai. lasaitasune, eta gero hemen hiri Hori. hurbil. ez? Hori, Nahi 5 minutuan duzuneko- dagoenez, behar Hoxe, izan ez nahi gero. duzuneko hirire mugitu eta jazta, eta Bai, gero bere bai. zure txokora. Bai, nigatiko be lasaia izatea nahiago dut. Hoxe. Eta zuk zer duzu, familia euskaldune? Bai, aman partez denak euskaldunak eta aitan partez katalanak. Katalan. Bai, Hora mugituko Erdi zara terdi. handik ere bai, ez? bai, ba ez dakit gabonetan edo Paskoetan ere bai joaten gara, udan ere ikusten dugu, ordan zailagoa haiekin erlazioa mantentzea, Bai. ero haiekin egotea, baina ongi, bai, moldatzen gara. Zuk denak euskaldunak imaginatzen dut. Nik ez, nik dut aitan aldetik Elizondokoak, baina aitak ez daki euskeraz. Ah, Eta gero aman aldetik hemen Iruña ondoko herri batekoak. Eta ere ez daki. eta nahi arrebairik edo baduzu? Bai bauta aizpa bat, eta, bueno, aizpagin bai, aizpagin euskeraz, soleste dut. Jo, bitxia. Bai, Bai. azkenean ama egon da urte honditzera euskaltegien eta hola, Ja. baina, bueno, azkenean ulertzen du, baina solastu ez. Baina, Zeltasuna. bueno, hoi da. Bertzela gainerako inguru guztia bai euskaldune. Lagunek, lanian, jendia, baina, Ja. bueno, etxekoa falta da. Claro. Ondartza. Bizi naiz mendiz inguratu eta beti nahi izaten da ez dagona. Denetaik. Pixke denetaik, igual, ez da, zerbait erregotan itoitz, edo talde guztokon bat, hoxe. Ez dut instrumentu hori jotzen. Bai, gustatzen zait irakurtzea honditzen. Los renglones torcidos de Dios. Bueno, ineriketan piztina. Gustatzen zait bidaiatzea, baina bueno, ez dut sobera tarteik arpatzen bidaiatzeko. Azken bidaia Asturiasera. Bueno, eta zu Aretz, nola sartu zinen zinema munduen? Bueno, ni ez naiz atera. Osea, zinintzen txikitan egiten, betidanik egiten dienak eskolako antzerkiak, bai, hori antzerkiak eta, bueno, pues, proiektuak, ez? Eta izugarri gustoko nituen, asko maite nuen mundu guzti hori. Eta, bueno, pues, hortik hasi nintzen, antzerki taldeetan sartzen, Zizurko antzerki taldean sartu nintzen, 16 urterekin aurren taldea edo amaitu egiten zen, eta orduan helduenera sartu zinateke nahi bazenuen. Orduan, bueno, ni hortan jarraitu nuen, sartu egin nintzen, beste hainbat urte eman dituen hor, tartean egin dituen ere kurtsilloak edo kamera aurrean ere lehen pausoak edo lehen hastapenak emateko, horrez ezagutu nuen Joaquin Calderón, izan zen ere irakaslea, eta, bueno, guztia, nik 8 urterekin, edo apur bat gehiago igual baita, 11, ezakit. 2008an, ez du gogoratzen zenatotzen dituen. Eta, bueno, gero ja hortik unibertsitateko taldera pasa nintzen, ordutegiagatik eta oso gaizki neukan Zizurreko taldean jarraitzeko, eta, bueno, azkenean aukera eman nuen talde hori utzi eta unibertsitatean sartzea, erosoagoa zelako ordutegien kontuagatik. Eta penaz, baina, bueno, talde oso ederra aurkitut ere bai hemen, eta hortxe jarratzen dut oraindik. Bueno, eta bitartean, saiatu naiz castingak egiten, sartu naiz agentzia batean, Binai agentzia, hemen Iruñan BDSD-a irekizuterako. Eta, bueno, hasi nintzen hor, ezagutu nuen ere Carlos Alastroik, castingetako batean, arekin egin ditut hainbat proiektu, joan nintzen Kanarietara azkeneko proiektua egitera, hori oraindik postprodukzioan dago, ez dago oraindik eskuragarri. Eta, bueno, gero ere Joakinekin kontaktuan jarraitu nuenez, beste zenbait proiektu hortik ateratzezkian ere, eta momentuz badago bat, Nafarroa Telebistan ikus daitekena, eta da nirekin ikasi, esan duen bezala, euskaldun berrientzat euskara ikasteko, eta ez dakitza gehiago, gauza asko egin dituz orduan, aztu egiten zaizki. Orain antzerki taldearekin ari garena da La doble historia del Dr. Balmi, oso historio polita. Eta asko gustatzen zait, oso polita, oso ikusgarria da. Eta, bueno... Eta gero emangotuzu emanaldiak eta hola unibertsitateko talde horrekin eta... Bai, joaten gara, Espainia osotik aritu gara horren bertzen mugitzezate? Bai, unibertsitatean errepresentazioan edo, joan gara Obidora, joan gara Orensera,
izan gara ere Zaragozan, ateratzen dien tokitan, eta hemen Iruñan, momentuz Iruñan bakarrik bitan egin dugu. Egin genuen bat, kurtso amaieran, aurreko kurtso amaieran, Gaiarren hartu ginduten. Bai. Eta egin dugu bat, orain dela 2 aste, kafe zentralean. Ez dakit gehiago atrako diren, Bueno, urrengoa atratzen bali baden abisatu eta agertuko naiz. Noski. Eta Baztanen eta grabatu dira Bai, pelikulak, Baztanen ez? azken urte hauetan gainera nahiko. Duela urte batzu ja, Las Brujas de Zugarramurdi grabatu zen, Ales de la Iglesia zera, eta gero Baztan pelikulare bai, zela Bozateko agoten ingurukoa eta hola. Eta oraintxe bera, hau Dolores Redondona Guardián Invisible. Hoxe. Zu aritu zabietan, ero zu etzara Ni antzerkilanetan ez, nik inuen kastine, inuen Baztan pelikulan dako. Eta, hartu zateten, baina justo suertatu zitzaiten, grabaketa egun horietan ninda baniten bertze goz batzuk iteko, eta nuen parte hartu. Eta gero, eta hoxe pelikula hontan, ikusi duzu, ez dakit ikusi duzun Guardián Invisible? Bai, hori ikusi duzu? Bai. Osekulako euria, eta... Tristo, bai, hola, Baztango bitxura pixke tristia, ez? Pixke doixe Mordor bezala, ez da guztik atratzen egia da, baina inbertzeko ere ez da. Eta, Baztan ageri da, baina ageri da Elizondo, Irurita, Lesaka, pixke denetak dena nazie. Guri egiten zaigu pixke da raro, zaude aizarak usten eta Elizondoko plazatik abiatzen da, eta baten agertzen da Lesakako herrien. Baina, hoi dena izango da hola, ez? Bakarri guretako zauntzen dugula, kontu maten gara. Eta, kriston fama edukitzen nahi den, nabaritzen da jende pile bat. Ni gainera ite dutela lan ostatuen, nabaritzen dut ostature etortzen zaten jende onditz, tortzen dira Baztan bizitatzera pelikula, edo liburue. Azkenean irakurri du liburue eta gustatu zaio eta animatu da tortzera. Joe. Bai. Ongi. Bai. Ez? Osa, horrek ekarpenak herriantzako. Bai, jende orain bakarrik igual sobera modan dagoela eta ja edela pixket izaten pixket. Gehiagizkoa. Bai, pixket nire horitzen zen pixket gehiagizkoa. Ez dakigu ja nola kudeatu pixket, baina, bai, beti izan du turismoa Baztanek, baina orain ja, igual, gehiago, nivel bat gehiago. Ja. Normala den bezala. Bai. Esan duzu zeu, parte hartu zen nola kastinean, ez? Bai, ganginen azkenean zen herrien iten zen lehenengo pelikuletaik, eta ganginen, kastin honetan ez, aurreko pelikulakoa. Bai, aurreko pelikulakoa. Bai, eta ganginen denak, atxalde pasa. Dela kastinen zimar dugu, atxalde pasa dena kastinera. Eta, baina izan zen tonterio eta lau argazki atra. Osea, ez zara aritzen, antzerkian, ero aktore lanetan. Ez duzu gustoko. Bai, gustuko dut eta orain, badugu lagun bat Elizondon, adibiltzen dela antzerki lanetan eta hola, eta biltzen gara 5-6 pertsona, hastian behin edo hastian bitan, depende nola aldugun, egiten dugu, baina, gure artean. Bai, ibiltzen gara berak erakusten dako pixke bat, biltzen gara. Baina, ni sobera lotxatien izan zoietako. Hobi bat bezala. Hoxe, denbora pasa, bai. Zerbait desberdin egiteagatik. Denak dira txarrak. Ez dakit. Igual denborak bakoitzai bere lekuan uzten gaitula, ez? Ni arteekiko oso lotuta nago. Eta nik esango nuke artearen munduarekin zerikusia duen guztiak asko deitzen nahuela, eta gero baita hizkuntzak ere. Orduan, horrengatik sentitzen den pasioa igual ja pasatu da frikismo neurri bat. Ez dut uste zer berezirik duenik, polita da, berde asko dauka, eta ez dakit lasaia, nik esango nuke oso lasaia dela. Ez dakit. Nik igual... ez dakit zer gaituko nioken. Ez dakit. Seguruenik buelta bat herritik emango genuke. Asko gustatzen zait, nik esan dut zitzur nagusikoa naizela, eta asko gustatzen zait ardoiko parte hori oso lasaia delako, badauka txarka moduko bat, eta polita da. Hortik ere ibiliko ginateke. Instrumentuen bat jotzen duzu? Orain txe bera ez.
ikasi nuen txistu, ez da nuen iduruzpala urtez, gero gitarra ere bai, bertze bizpairu urte, baina ja aspaldi utzie atzen duen, eta horintxe bera ez enitzen horretuko ere. Zuk zerbait ere? Nik bai, nik bibolina jotzen dut. Bibolina. Hasi nintzen oso txikian nintzelarik, eta hasi nintzen hor Zitzurreko musika eskolan, bibolina aukeratzeko, instrumento aukeratu dezakezu 8 urtetik aurrera. Orduan, 8 urteekin hasi nintzen hor nire hastapenak eta aurrera egiten. 8 urtekin atope zinegoen. Bai, totalmente. Eta horra hasi nintzen, gero utzi egin nuen, lehenengo esoko lehenengo maila egin nuenean, DBH-ko lehenengo mailan, hor utzi nuen, eta, baina beti geratu ez dean hortxe espinillita edo ez, berriz hartzeko gogoa. Orduan, orain karreran hasi nintzenean, unibertsitatean, erabaki nuen berriz hartzea. Eta bilatu nuen ere kabuz irakasle bat, eta horrekin ari naiz, bai? Osea, dia partikularrak. Baina nabarituko duzu, ez? Osea, pixket, oroit dena errana dut, dena memorian gordia, ez? Orain dela pixket. Ez, aztutaz neukan. Martxartzia, hoi da, martxartzia. Banituen abito txarrak hartuak, eta banezkan zenbait, partitura asko bat ziren iaia intuizioz. Nik izkien jotzen, baina igual ahaztuta partituaren irakurketa bere osotasunean, igual notak bai, baina igual ez nuen gogoratzen, ari nintzena jotzen, nire atzamarrak zein nota jotzen ari zuten. Osea, irakurtzen nuen partitura, baina esnekien hori bipolinan nola plasmatu. Edo, bazen oso intuitiboa. Gogoratzen nuena, txikitan norla jotzen nuen, eta bai, soinu ateratzen nuen, eta jotzen nuen musika, baina pixkat berrikasi behar izan nuen, ahaztutako irakurketa, eta teknika, abitoa kentzea, eta hori. Bai. Baina, hala ere, jotzen ez baduzu ere, musika gustoko duzu. Bai, musika gustatzen zait, bai. Adibidez, haitzen du pixke denetaik, ez dait. Itoitz taldea adibidez gustatzen zait, hoxe. Gero, lehenagoko musika ere bai. Nire baita. Zure ere bai lehenagoko musika. Ez dait, haitzut, ez dait. Aitan, hori aitan gatik uste lehenagoko markadetakoan, nire aitan gatik, Destra, Janis Joplin, hori denak nik uste aitan gatik. Bai, nire ere aitan gatik datorkit. Baina oraingoa ere bai, oraingo musika ere bai haitzen dut. Azkenean ez zizu, niri gainera ostatuen lan ninta, ez bertzerra medio gelditzen. Ja, irratia piztuta hori da. Hoxe, kotxera patu eta udako kanta. Irratien lanian ostatuen ere bai, ordan, pixke denetaik. Bai, ni gainera nahiago dut irratiera matea, CD bat eramatea edo, baino. Azkenean CD-a oso errepikakorra da. Eta nahizetan ere musika izan, eta nire aukera izan, azkenean... Nik eskertzen dut ere bai, igual, de repente haitzizu kantu bat aspaldia ditu gabekoa, bertzela atzinola... Hori, igual zuk bestera ezen dukela sartuko diskoa. Zerri guzia iristen zaio bere San Martin egune, hori da karman definiziouna. Ez dakit. Gustatzen zaida honditz Tarantino, zinema zuzendarie, eta kusitut bere pelikulak pile batetan, eta zakurrei jarri nion bere pelikula bateko personaje baten izan ere, hori igual da pixke friki izatea zait. Hola, berezio ez dakit zerbait duen, herrik jai bat da, baina ez da badago mugimendua, azkenean 3000 eta piko biztanle, lasaia da, baina mugimenduekin. Gero, geografikoki leku interesgarrien dago edo, baduzu iparraldea Ounduan, Iruña, Donosti, dena eskure bezala. Eguzkie. Eguraldi pixketan aseagokoa. Ganen ginen igual goizen mendire, saioa da baztango mendik altuena. Eta gero ez dakit nuen baiten bazkaldu, arrasongi bazkaltzen da. Arrasongi jaten da, eta gero atxalde partera bizita bat igual Infernuko errotara edo olako xoko berezin batera. Eta zuri araitz, ze musika gustatzen zaizu? Ni pixka bat nahiko anitza. Ez daukat horla berezitasunik, ez daukat bat nahiago. Azkenean bada nire entzuten dudana eta gustatzen zaidana. Asko gustatzen zaidala, ingelesez dagoen musika eta batez ere antzinagokoak direnak. Ez dakit zergatik, agian musika soinuak ez dielako elektrikoak edo
instrumentuak entzun ditzakedalako, zarata dagoelako, ez dagoelako isiltasun osoa, erabateko isiltasuna. Ez dakit oso ongi zergaitik, baina instrumentuak entzutea gustoko dut, eta bueno, ingeles ez dakitzaitik, baina ingelesez entzutea bestiak asko gustatzen zait. Baina, bueno, katalanez ere entzuten ditut, euskeraz ere entzuten ditut, erderaz ere entzuten ditut, azkenean entzuten dela eta gustatzen zaidana, kitxo. Eta hola talden bat hola, igual bibolinan gatik edo gustatzen zaizula. Ba, egia zan, ez? Ez duzu, ez dakit, igual bakoitzan ero fijatzen da ere bai, ez jotzen duzulek instrumentua pixka bat. Ez, bai badaudela, bueno, orain ez aterako, baina bai badakidala, badauzkadala musika batzuk, sorti mobilan gordeta edo ordenagailuan edo, momenturen batean bibolin bat entzuten dela edo soinu arraroren bat, eta gustatzen zait, baina ez dakit, orain ez dut bat gogoan, ez dakit. Zuk zer bilatzen duzu ba, musika taldetan? Bueno, ez, bilatu deus ere. Ba, nire gustatzen zait, azkenean, bueno, ez dakit. Ez dakit, bilatu deus ere, ez. Gustora, igual momentuen arabera, azkenean da momentuen arabera. Bueno, neskak, ze moduz? Ongi? Bai, gustora, ez da? Eta gainera oso gauza interesgarriak kontatu dituzue. Bai, pixke denetai. Baina, agur esateko momentua llegatu da, eta plazer bat izan da zuek hemen izatea. Zuek gustora, geratu zarete? Bai, konbentzitu adizu bere herriak, igual bizitatzeko edo... Bai. Bastandarre biltzarrera, bai, ez da? Bai. Ba, ni joango naiz, nahi baduzu... Animatzen zate biek. Bai. Animatuko naiz. Pilo bat gustatzen zait, bastandarre biltzarra. Eta zu, zizur ezaguten zenuen? Ez. Azkenean beti Iruña, beti... Bueno, eta nahi pastuko baduzu, gara, bai. oso gertu dagoenez. Eta polita da, lasai, eta polita. Atxemen pasa lasai. Ba, hemendik atera eta paseotxo bat emango dugu, bale? Bueno, dena den, zuek agurtu baino lehen, oparitxo bat daukagu zuentzat, parte hartzeagatik, eta gainera labetik atera berria, Zuzan jakin bina. Torrin legin. Bueno, aurkezten dizuet Peio, hemen, gure artista dela pista. Eta zuek solasean aritu zareten bitartean, Peio landalan egonda hemen, zuen oparia prestatzen. Eta hau dira, zuentzat. Eskerrik asko. Eta Sararena. Eskarmela honit. Eta gainera oso minutu gutxitan, egin ditu. Bai, artista bat da. Eskerrik asko, Peio, beti bezala. Eta zuei eskerrik asko, zuen denbora gurekin konpartitzeagatik eta zuen kontakizunak kontatzeagatik. Bale, eskerrik asko. Ni esker. Zuei. Agur. Agur. Programa horretik elkar ezagutzen ez zuten gaurko bi solaslagunekin oso gustora egon gara. Araitz eta Sara euskeraz, pelikulaz, musikaz aritu dira eta beraien herriak ezagutzera animatu gaituzte. Dena den oraindik Nafarroako beste herri zoragarriak baditugu elkarrekin ezagutzeko. Beraz, datorren astean zita bat baduzuen irekin hemen Euskal Ziti saioan. Agur! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.